Kaixo, zemuz geha. Kontu guztietan bizitzen ustenik jun berdule pataz besteko baten, ez ezin da izen erabateko leku baten eta guztiz besteko beste leku baten. Horre eskizofrenia dauteten joate ez, nortasun nasketak eta hauedanak eta. Eta eose kontu gizarteku eta baite gizabanakakuna horrelaxe ikusi ditzakegu ez, jokabideek. Pandemia edo kontu honekin ezkerra abertzale esan duen duken mundu hortako jende asko edo batzuk, askorez. Esango dugu lehen etzila ezkerra abertzalegu, baina uste zutenak eta abar, baketu dira harritute ez, nola txertatu, esan ez, politikari sasi buru horiek, ezkerreko sasi buru horiek nola ardun duten ez, eta orduan buru gabe sentitze hila, eta horlako esaten dituzte ez, espero zutelako zerbait, itxaroten aizilako. Pandemia bezala, 80. hamarkadan bizi zen gendun, antzeko bat, eta beti da zerbait derrihortzien horbait, bere izaerie zapustuz, nortasun faltsu bati heltzeako birie. Eta hori bizi zen gendun gure politikarien gandik, esango duke klasikotasunekin PNV bere tegemanekin, ekonomia aldetik eta abar, herrien aldeko joera, beti dago Euskal Herrien beste leku askotan, baino herrirako joera handio esango nukenik. Eta baino joera indarkeri bat ofizialakin, eta gainare morroe Madriko indarkeriekin, guztiekin, baino beste aldetik ere indarkeri eskutuko bat eta derrihortuz herritarrak bide baten jartzea, ez? Txerto horrekin, ez? Jotake irabazi arte. Eta iritsi ginen, pandemire iritsi ginen, eta orduan hor askore intxako, hau ze gertatzea hemen, ez? Ze gertatzea hemen. Hemen gertatzen dana da, ustezko baten biziarazten jarduten dule bestiei. Eta etortzen dira krisisek. Eta krisise da, zalantzan jartzen ditugunien, zenbait uste zienak normala dana, ez? Baina horrek egiten digu zalantza handia sortu hasi. Eta horrela gaude, gaur egun, gehienak, hor atzetik dago bildurre. Bildurre, zenena, derrihortzen gaituenak, eta bildurre bizilen ganako bildurre bestaletik. Alegianik bizilen gana, ez panuke bildurrik izango, bizilen babesten daula pentsatzen baldin badet, eta ez medikuk, ez politikuk, ez haue baizik eta nik guzti horiek ere tartekotzat ibili ditzazketela bizi honetan, beste mundu bat irikitzea egu. Ni 80. Hasiera hartan, ez 80. hasiera hartan, lehen aurreko mende hortan, bitu junien da, urrutira da. Ze urrutidan eta ze gertu niretzat, ez? Bani, zango nuke, esiliautzat jo nitzela nire burua, jo nuen nire gure Euskal Herria hontatik. Hontatik, hartatik, exilioan oinere, kanpoan hauta. Baina kanpoa gelditu nintzen pentsakera arruntetik, pentsakera okerretik. Eta orduan, horrek sortu hasi nahi ikuskera bat bizilen eta munduen eta askozez aberatzago zango duke. Eta aberatzagoa da egitik gertu hoti, zergatik, urtik aurrera junala egiten didalako sentipen bat sortu hasi, eta sentipen hori da aukeran bizi naizela. Egon berrien lotuta
beharreta, helburuta, eta gaina beste batzuen helburuta. Nire helburu nagusia da bakoitze bere gaitasunek eta bere ahalmenak garatzeko aukera hori emanez bizitzea. Orduan, hori izango litzeke gure bidea, giza bidea. Euskal giza bidea hortan oinarritzen da. Beste ikuskira bat izango duke. Ez genuke jardungo eskien. Badakiguleko ezin dula inork ezer eman. Ez daukena. Eta bakoitzak hartu behar dula bakoitzak dagokiona. Eta hori egiten neurrien. Ez dago aurrera pausurik, ez dago aurrera biderik gizaki hortan, gizabanakako horretan, eta ez da gizartien ere. Ez dago aurrera biderik. Eta pentsatzen dugu gainea jokabide hori hartziek iten gaitule okertu hasi, edo sufriu hasi, edo horrelako zerbait, ez da, eta guztiz kontraku da, guztiz askapeneko jokabide da, ezin morroe izateko bidietan ohituta gaude eta sartute gaude. Gehien bat. Negor sartzen naiz orain, baina badirudi ez nautela horrela ikusten. Morroi guzti horien nausiek ez nabe horrela ikusten. Gehiago da, behar baino libreo naiz. Eta behar daude lotu egin da, behar usteta eta behar jokabide okerroieta. Eta hori nahi dut nola ala zabaldu ez, alegia, konfidantza gehiago izan dezala bakoitzek bere burungan. Eta behar buruei gustako litzaiokena bestingandik. Norbeak eskaini bestiei. Eta horrek topazte gaitu bidien. Naiz de bizitzek badu bere joera bat, eta bizitzen daken joera hori da danok elkartasuneko bidea hartziekin topatzen dana joera hori. Bestela ezin da ikusi bizionek joerari duenik. Bere buruz beste eiteko joeri da, bestie, betatzen dugu buru nahaztute, buruko gaitze daudela. Buruko gaitze sortzen die gu jokabide okerretan oinarritzen janin. Bestela ez dago. Hori jakinen behar dugu. Hori. Gorputzek jarraitzen dio goguei. Eta nire goguen nun kokatzen dutan. Zerren bidin jartzen dutan gora beran, hori ertzen goi nahi bizitzen, eta nire gorputzek ere horren bidea hartuko. Hartzen du. Nik ala somatzet bizi hau dela, eta joera hortan jarriko bakine, nire niretzan nahi dudana bestiei eskainiz, ez beste urrutiko gauza baten alde dano batea jarrita. Hori da salmenta oker bat norbaitek egin dago, beti alderdin bat o ideologia esaten dana. Ideologiek dake bide mota, alderantziz. Gizabidezko jokabideek, gizatasunezkoek eta horrei heltziek, beti ere ohiture txarretan gaude, oso okerra gaina, irutzaigu okerra zuzena dela. Orduan, asmatze hori da, zuzentasun horta, eta zuzentasun horrek ematen duena da, sendotasuna, pakie, eta aurrera goazen, pentsakera eta sentipen bat sortu, itiko horrek. Ez da erreza esatie, hau ez talako nahi zabaldu. Hau da txertua, berdeun txertua, hau txertatzi berdeu, benetan udaberri bat izateko. Eta ibar joan, baina, bueno, hemen exiliotik, agur bero bat, beru baina, beharra, danontzat, venga, heldu goiei, eutxi goiei.